Uste momentua dela liderazgo politiko batzuk sendoak izateko, gizarte zibilak ere eta gizarte zibil horretako eliteak ere bere iritziak plazaratzeko, eragile sindikal eta sozialak herri bezalako apostuetan egiteko, eta jokaera, piemotzeko jokaera horiek, eta ni uste dut unea dela ardura handiz jokatzeko. Nire ustez, despolitizazio sensazioa ondila izaten ari da, ez. Manterak nahi zenetik eta, bueno, aztertuta biskate gizartean nola hauen, nibain nabaritzen dut despolitizazio hori, kuriosoa da, porque Euskal Gizartea oso politizatuta izan da, momentu batean, eta etorri gara fase batera nun politikaz hitz egiteko benetan, politikaz hitz egiteko pues, bueno, nahiko zaila izaten da, eta politikaz hitz egitea gainera termino sakonetan, euskal proiektuari buruz, euskal estatu bati buruz, edo kontesto honetan zentzuk diren lehentasun kolektiboak, eta ni bai ikusten dut horretaz urruntasun maila bat eman dela. Zaila da asmatzea zergatik, baina egia da, elementu objektiboa da, ez? Orduan ikusten dut hurrengo urtetan ezinbesteko izango dela repolitizazio bat sortzeko etapa batera, non denon aldetik, bai esperientzia bat daukagunen aldetik, baina bai gazteekin egin beharreko errekorridok berberan denok argi izatea herri bezala non gauden, herri bezala nora jo nahi dugun, eta hori gorpuzteko, aztertzea bariable sozioekonomikoak, bariable kulturalak, hizkuntza aldagaiak, hainbat elementuak. Horik lortzen ez badugu eta hori planteatzen ez badugu, zaila izango dake ilusio kolektiboa berreskuratzea, konfiantza kolektiboa, ambizio kolektiboa, zuke hortzimuga izateko, hortzimuga kolektiboa izateko, ezinbestekoa izango da repolitizazio hori, rearm ideologiko hori, argik izateak azterketa sakon baten arabera nun gaude herri bezala, proiektu nazional bezala, zentzuk diren proiektu horren ardatzak eta zutabeak, guzti hori nire uste dut ezinbestekoa dela mahai gainean jartzea, eta erakunde, alderdik eta sektore guztion aldetik alekin bat egitea konbergentzia batian borontate kolektiboa eraiki behar dugulako. Prozeso politikoa mobitzen ez bada, badirudik atazka politikoa ez dagoela. Eta nik argi ikusten dut azken 8-9 urteetan teorikoki baldintza potentzial asko genituenean prozeso politikorako itxasontzia kaian egon delak hortik atera gabe. Nola baldintzatuta, zergatik, alde batetik estatua presoen gaiarekin blokeo bat ezartzeko estrategia irikizuelako, eta haiek argi zeukaten presoen gaia baiketa bezala erabili behar zutela prozeso politikoa baldintzatzeko eta ezker abertzalearen ildoak baldintzatzeko zentzu horretan, baina beste aldetik Eusko Alderdi Jeltzaleak ikusita fase berriaren aurreneko ondorioak bilduren emaitzekin eta ikusiteak ere Katalunian martxan zegoen prozesuarekin erabaki zuen prozesuaren galgak jartzea aldaketarako mahai gainean zegoen proposamenak, Ibarretxe garaitik ez etorrena hor kaian ustea,
Orduan, prozeso politikoa desagertzen da. Orduan, generazio berriek eta sektore asko ikusten dute egoera berria sortu dela, fase berrian sartu garela, baina prozeso politikoa ez dela mobitzen. Ez dela mobitzen, eta kuriosoa da, baldintza potentzialak inoiz baino argiago eta importanteagoak izan genituenean, mapa politiko instituzionala erabat aldatu zelako komunitate autonoman eta Nafarroan ere aldaketa etorrik zenean edo Ipar Euskal Herrian indar askoren lanaz lortu zen herri elkargoaren martxan jartzean, teorikoki herri bezala genukan baldintzak oso egokiak arlo sindikalean dagoen nagusitasunarekin eta prozesuari benetan bidean bat emateko. Unionismoa oso ahula zegoen, hiru herrialdetan, Nafarroan kanpoan geratu zen. Orduan, ni uste dut PNV-ren aldetik, Eusko Alderdi Jeltzalearen aldetik urte hauetan egindako osteko estrategia hori, engalgak sartzeko estrategia hori oso kaltegarria izan dela herri bezala. Urte hauetan jende asko eta gaztek zentzu horretan ez dute aukerarik izan prozeso politiko batean integratzeko. Osea, haiek hasi dira borroka lanetan, dinamika sektoriala igual askotan eta euskal gizartean dagoen sare organizatiboa ikaragarria da. Baina nire ustez badago dinamika sektoriala asko prozeso politikoarekin lotuta ez daudenak. Hemen ardatz nagusia ardatz nazionala da. Eta betik dinamika sektorialak, ekonomikoak edo beste motakoak betik izan dira proiektu nazional bat elikatzeko dinamika bat. Eta ni bai ikusten dut, kasu askotan, dinamika sektorialek bere bide propio egiten dutela eta ez dute elikatzen herri bezala daukagun proiektu politikoa eta herri bezala unionetan estatuaren horrean daukagun erronka nagusiak eta faktore zentrala. Estatua erabaki egin du lurraldeke ereduaren inguruan sekulako atzerako kolpe bat eman behar duela, loapa integral bat egin behar duela, lurralde ereduaz, bukatu behar delak ziklikokik burujabetzaren sektoreek estatuaren aurrean egiten duten pulsua. Eta, nioztut, mobitzen ari den guztia, estatu aparatu direnak, podere judizialak, guardi zibilak, ambito mediatikoa, sektore faktiko-ekonomikoak, lortzen ari den nazionalismo espainiar evoluziok horik nahiko argik sustatuta esparru batzutatik, azkenean guzti horrek erakusten diguk estatua badator. Badator Katalunia sortutako egoeraren aurrean eta badator orokorki lurralde ereduaren inguruan beste planteamentuak, beste kontrarreforma horre zentralizaziok helburu batzuk ezartzera, ez? Orduan, guk diagnostiko horik izan da eta ikusitak alde batetik estatua ez daukak eskaintza demokratikorik. Eta Katalunian eta Euskal Herrian badaude gehiengo politikoak nun
maiganean jartzen dugu, harreman eredu baterako, zein den bizkarrezur berritia, eta da, hemen nazio baten garela, eta arabakitzeko eskubidean daukagula, eta buru jabetza jartzen dugu, erreferentzia bezalak gurek podere sistemarako, eta berma sistema berriak ezarri nahi ditugula, azkenean hori da, gure esparru, gure eskala politikoan demokrazia eraikitzeko oinarri eta printzipioak, eta horren arabera guk esaten dugu ezin dugula guain estatuaren zain izan, edo sortzeak filosofi bat nahiko izango da defenditzea daukaguna, edo kudeatzeak gizartean haiek sortzen ari diren beldurrak, nioztut, zentzu horretan, eta bat ipate Eusko Alderdi Jeltzalea, unionetan lehen indarra delako eta Gazte izen den dagolako, estatus politiko berriaren inguruan eztabaida irekita dagoenean, argik izan behar dugu, ezinbesteko dela herri bezalako, apostu baterako edukiazke beste adostasun mailak sortzea, bai arlo politikoan, bai arlo sindikalean, bai arlo sozialean. Herri bezalako interlokuzio politikoa estatuaren aurrean edukiez definituta, hori egiten ez badugu, estatua saiatuko da sartzen, estatua saiatuko da baldintzatzen orain dagoen eredu autonomikoa, orain dagoen podere baldintzatu hori, eta ni uste dut hurrengo hilabete urtetan daukagun pulsoa, pues kontentan izanik hemen, hurrengo 5-6 urtetarako daukagu Madriden gehiengo politiko bat Ciudadanos eta PP osatuta, eta alderdi sozialista bat erabaten neutralizatuta, eta nazionalismo espainiar horrekin ere erabat horrele lerrokatuta, orduan abertzaletasuna, eta ni uste dut esparruk aurrerakoiak, eta bai pentsatu behar du unionetan Euskal Herrian oinarri eta printzipio batzuk defenditzea, da euskal demokrazia bat defenditzea. Orduan ni bai ikusten dute euskal nazioa defenditzea, erabakitzeko eskubidea defenditzea, burujabetza politiko eta ekonomikoa defenditzea unionetan, demokrazia eta defenditzea Euskal Herria. Eta guretzako burujabetza politiko-ekonomikoa, gure aitortzatik abiatuta, sinonimo bezala lotu behar dugu demokrazia konzeptuarekin. Guk podere popular hori, empoderamiento popular hori nahi dugu zertarago, azkenean euskal eskala demokratiko bat sortzeko. Guk aurrera begira hiru ideietan labur biltzen ditugu gure jarduera. Alde batetik lortu behar dugu herri bezala barruko sinkronizazioa hiru eremuetan, sujeto nazionala indartzen. Beste aldetik barrura o kanpora begira lortu beharko genuke kanpoko sinkronizazioak Kataluniarekin, bi gehiengo demokratikoak estatuaren aurrean jarriz, erabakitzeko eskubide arekin ardaz moduan funtzionatuz, eta gero European estrategia bat eraman behar dugula koordinatzen, beste errealitate ekin ere, Eskoziar, Korsika, Flandria, eta ni uste dute barruko sinkronizazioa, kanpo sinkronizazioa eta Europar estrategia horretan badaukaguk elementu nahikorik herri bezala gehiengo politiko, sindikal eta sozial bat gauzak
emozio, bideratzeko, martxan jartzeko. Mm-hmm. Osea, jendea oso kezkatuta dago gertatzen ari den guztiarekin, baina kezka horiek ez daude bertebratuta gero urratzak emateko. Dira, pribatuan, jende askoren artean komentatzen dena, baina ni uste dut momentua dela liderazgo politiko batzuk sendoak izateko, gizarte zibilak ere eta gizarte zibil horretako eliteak ere bere iritziak plazaratzeko, eragile sindikal eta sozialak herri bezalako apostuetan egiteko, eta jokaera, piemotzeko jokaera horiek, eta ni uste dut unea dela ardura handiz jokatzeko. Guk bai ikusten dugu independentzia da gure helburu estrategikoa, ez daukagu une honetan indar korrelazio nahikorik horretarako, baina guk herri bezala gaude fase batean nun hiru esparruetatik sujeto nazionala indartu nahian eman dezakeguk urrats kualitatibo batzuk, kasu honetan hegoaldean Estatu Espainolarik begira, beste harreman eredua ikuspegi soberanistarekin planteatuz. Eta guk esaten dugu, badagola gehiengo politiko, sindikal, sozial bat hori sustatzeko, eta fase politiko honen helburua hori izan beharko litzateke. Autonomismoa eta horrek erakartzen zuen eredua atzera utzi, eta bestek maila batera jun, nun nazioaren aitortzarekin batera, eta erabakitzeko eskubidea oinarria izan da, gure podere politikoa, podere ekonomikoa indartuz, beste berma sistemarekin, gure ustez, bagoaz prozeso batera, nun Euskal Estatuaren margoa, lantzen ari da, ez? Euskal Estatuaren aldeko apostua indartzen eta gorpuzten ari da. Ordu, gu pentsatzen dugu fase honetako helburua hori izan behar dela. Guk argi daukagu gure planteamendu estrategikoa zein den, eta saiatuko gera jendeari esaten alternatibarik onena termino kultural, ekonomiko eta sozialetan Euskal Estatua sortzea dela. Baina hori izan behar da masa dialektika batean sortu beharreko atxikimendu dinamika. Baina guretzako importante izango da gaur kaian dagoen itsasontzi hori ateratzea. Prozesua martxan jartzea. Prozeso politiko bat eta gure herria beste eszenatokira eramateko konpromisoa daukagunok, kapital guzti hori, argi daukat nik herri honetan daukagun lehen gai nagusia gure giza kapitala da, plano guztietan, giza kapital hori antolatuta dagoena gire hainbat erakunde eta dinamiketan hortzi muga kolektiboarekin jarri. Eta gauza bada, referentzia estrategikoak, baina hortzimuga kolektibo bat jarri une honetan, bai eredu politikoan eta bai eredu sozial inguruan beste bertebrazio maila bat lortzeko. Eta bertebrazio hori da lortu beharrekoa. Bertebrazio hori lortzeko arazoa daudela, bakoitzak ere bere proiekturen ezaugarriak ema, bai, baina bertebrazioa eman behar da. Une honetan ikusten dugu Espainia bainan dagoen trident unionista, horre erregeak bere zil bat eman zuenean jende guztitxeko horre lerrokatu zen eta nola daude. Eta guk hemen ikusita nola dauden los 155
eta nola datozen, ze motakok erasoaldiak prestatzen ari dira, ze prestakuntza ideologikoa egiten ari da, guzti hori, eta guk jakin behar guk neurtzen ere aurrian zer daukagun eta horren arabera nola erantzun. Bakoitza bere proiektu estrategikoak dituela, bere, bai, baina ni uste dut, orduak, tolki gulak herri bezala jokatzeko. Ba, ni esaten dut, duela hilabete batzuk, ela eta labek, aldarrikapen oso importante egin zuten, joan den irailean, burujabetzaren aldek, eta alde bakartasun prozeso baten alde. Orduan, ni esaten dut, horren atzetik, ez etorri behar da. Ni ikusten dut, azken urteoetan, arlo ekonomiko eta sindikalgintzaren jardueran, sekulako joko aldaketa eman dela. Eta enpresarion esku podere ikaragarriak, podere politikoak utzi duk. Reforma guztiekin, negoziazio kolektiboko reformarekin, politika ekonomikoekin, orduan, kapitala eta lanaren arteko oreka hori apurtuta dago, eta unionetan sindikalgintza arazo itzela dituk langileen eskubidea defenditzeko, dagoen desbertebrazio sozialarekin, klase sujetuaren atomizazioarekin, prekaritate mota askotakoekin, orduan, sindikalgintza olako egoera zaila batean dago, eta beti esan dugu hor resistentzia maila eman behar dela, konfrontazio maila eman behar dela, langileen eskubidea defenditzeko, baino ezinbestekoa dela euskal eskala politikoan burujabetza planteatzea elemento klabe bezalak aldaketa sozial bat bideratzeko, lan harremanetarako euskal esparru bat izateko, azkenean negoziazio kolektiboko esparru propio izateko, zeren eta aldaketa politikoa ematen ez den bitartean, aldaketa sozialak eta langileen hainbat aldarrikapenak bideratzeko tresnak ez ditugulako. Orduan, langile mugimenduan holako gora konplexu batean gaude, nun poderea galtzen ari gara. Podere kontraktuala sindikalgintza bezala enpresarioen aurrean. Orduan, argi daukagu, ezinbestekoa dela aldaketa politikoa, burujabetza politikoa eta ekonomikoa berreskuratzea, podere sindikal bat berreskuratzeko ere. Eta labetaelak egiten duteke planteamendu hori. Orduan, asuntoa da hori nola lantzen den girok langile mugimenduan eta gizartean. Gaur, oso importante izan daiteke zure ildoa oinarritzea dokumentu batean. Baina horren atzetik, borroka ideologikoa eta masa borroka zabaltzeko ibilbide horri jakin behar duzu. Osea, lortu behar da, elako 1.000 afiliatu argi barneratzea burujabetzaren aldeko apostua. Argi barneratzeak mobilizatu behar dela. Labeko 50.000 berdina. Eta gorputz organizatibo horrekin lan transversala egitea langile mugimenduan gizartean. Osea, burujabetza aldarrikatzea, planteatzea, gero guzti hori, ibilbide horri baten baitan, planteatzen ez bada eta zabaltzen ez bada dinamika propio bat, gorputz hori lortzeko, azkenean, ez daukak eraginkortasunik eta ez da somatzen benetan zurek konpromisoa helburu horren alde non geratzen da. Horregatik esaten dugu, ela eta laben artekoa, bai arlo sindikalean, bai arlo
sozialean hor dago gutun soziala, bai arlo politikoan buruja, osea ezinbestekoa dela pasatzeak planteamendu teoriko batetik praxis real batera hor dagoen indar posible, edo, bueno, posible, no, hor dagoen indar errealitatea martxan jarriz, ez? Nik ez dut ikusten postoporik ela eta Labek irailean planteatutakoa horik gauzatzen juteko. Hor dut, bukatu behar dela denok agian kiza, agian daukago, un zerto postureo politiko-ideologiko. Eta hemen, zintzotasunez, planteamendu batzuen atzetik, etorri behar da, praxis bat, gauzapen dinamika bat, eta indok koherente bat. Bestela, badiruik hemen, olako pelota, ez dakite, telatu, bestearen telatuan jarri, baldintza jartzen, nioztut ez zuke ados bazaudek hausnarketa batian buru jabetzaren beharra, alde bakartasunaren beharra eta hori, martxan jarri. Eta gero, zuke 40 bazaudek horrekin, segurazki, eragingo duzun besteen eragileen jarduera ez. Oso argi daukagu eta bat egiten dugu azken urte hauetan PNV-ek euskal gizartean egindakoa, neoliberalismo ideologikoa sartu eta zabaldu egin duke olako konservadurismoak sortuz plano askotan, lehenu komentatutako mantra ideologiko horiek, estabilida, egonkortasuna, kompetitibida, euskal eremua badirudik pasa hori olako esparru idiliko batean. Ordu, PNV-ren hildo ideologikoak eta azken urte hauetan bai parametro nazionaletan desnazionalizazio kutsu bat landuz, bai parametro kulturaletan kolonizazio kultural mediatikoa haren aukera zabalduz edo horren aurka ez borrokatuz, bai arlo sozialak Madridik etorritako neurrik makroekonomikoak eta hemen izan dako politika sozial batzuk. No, oso argik egite daukagun kokatuta PNV-ek azken urte hauetan egindakoa eta gainera egindakoa lehen indarra izan eta lehen indarraren posizioak indartuz. Guretzako kompatible izan behar dela. Unionetan herri bezala daukagun erronka hau konpartitzea beste kultur politiko eta beste esparru sindikal eta sozialekin eta gero nik defenditzen jutea nire planteamendu estrategikoa bai politikoki bai terminoak sozialetan. Dikotomi horik planteatzea inkompatible zala ez dut ulertzen. Ez espero dut, ez dakit. Baina nik bai ikusten duten badago PNV-ko jende asko oso kezkatuta egoerarekin eta oso kezkatuta azken garai hauetan Euskal Herritik komunidad autonoma edo emandako erantzun motarekin eta egindako aliantza motarekin eta herri bezala galtzen ari garen interlokuzioarekin. Orduan, ni uste dut guk herriaren egoera arduratuta bai eskaini nahi dugu hori. PNV-ek berriro olako bidergurutze datian 78an egin zuen bezala hautatzen baduk berriro unionismoarekin lehentzeak aliantzak eta bere ardura izango da eta guk esango dugu argi eta garbi nun gauden eta gezen nahi dugun baino
ez dugu uste que jokatu behar dela holako emonse planteamendua incompatibilidad, o sea, como un planteamiento exclusivista, de exclusión, bai ikusten dugu, bueno, eskaintza bat egin behar dela, planteamendu bat argi behar dela, marra horrek jarri behar direla, eta zuke esparru zabal baten aurrean zan behar dut, nahi dut benetan herri bezala hau martxen jartzea eta proposamen bat, aman komun baterako, lehen esaten duen borontate kolektibo hori, hegemonia popular hori bideratzeko, ez? Erabakitzeko eskubidea ezin da kamuflatu. Osea, ezin da invisible zatea. Osea, erabakitzeko eskubidea eta bizkar ezur bat euskal eskala demokratikoa eraikitzeko. Gure podere kompetentzial guztia ari zutakite zentzua emateko. Aldebikotasun hori erreala izateko. Ez da kapritxo bat, erabakitzeko eskubidea. Orduan, Euskaldarri Jeltzalea hasieratik planteatutako proposamena badirudi legearen baitan izateko, konstituzioaren baitan izateko, erabakitzeko eskubidea margotzen dela edo ordezkatzen dela erabakitzeko eskubidearen ariketarekin, ariketa praktiko batekin, ez? Eta guk uste duguk nazioa aitortza eta herri bezala guk daukagun eskubidea gure harreman politiko eta sozialak erabakitzeko, gure etorkizuna definitzeko, bai kanpora eta barura begira, hori ezin da kamuflatu. Hori da benetan harreman eredu berri baterako bizkar ezurra. Gero, Euskal Alderdi Jeltzaleak ezarritako podere maila, uste dugu oso importantea dela, jauzia hunditea izango litzatekela, eta berma sistemak ere alde behikotasuna, bueno, jauzik hunditea izango litzatekek ere blindaje hori sartzea eta ez egotea auzitegi konstituzionalaren menpe o lehi organika baten menpe orain arte autonomismoa izan den bezala. Eztabaida prozesu bat egiten bada, Gasteizko parlamentutik gehiengo baten proposamen ateratzen bada guretzako oso importante izango da konsulta hori egitea eta zu bazoaz negoziatzera herri baten mandatuarekin. Konstituzioa ezin da izan euskal herritarrentzat espetxe bat, espetxe legal bat, instrumento legal bat etengabe gure borontateak baldintzatzeko. Horregatik guk ere esaten dugu prinzipio de legalidad eta prinzipio demokratikoa. Prinzipio demokratikoa betik egon behar dela, bestela legalitatea bihurtzen da trampa bat, bihurtzen da espetxe bat, zertarako estatus berdinean jarraitzeko. Mojoia jartzen badugu, nora jo nahi dugun, eta herriaren gehiengo haren babesa lortzen badugu, nahiz eta ezkoa eman, guk planteatzen dugun pulso hori mantentzea, zabaltzeak gure atxikimendu, eta bien bitartean ezkeren independentistak ere gestio politiko instituzionaletako bereek ardurak hartuko zituela egonkortasun baterako. Orduan, guk zentzu horretan oso argi hitz egiten ari gara eragilek guztiekin. Adibide bezala, Ibarretxe planarekin gertatu zena, hori izan zen beste eredu bat, gizarterik gabe egindako prozesu bat, talka bat. Orduan, Katalunian izan dako faktorerik importantena ibisteko iritsi diren tokira, eta oso urrutira iritsi dira, beste gauzadak nola bereikitzen dute
nik deitzen dudan bigarren prozes gertatu den guztiarekin, baino izan da simbiosis instituzional eta soziala handia izan delako, eta podere sozial hori hor dagoela. Orduan, guk hor dago gure esku dago landu beharreko dinamika, ni uste dute eragile sindikal sozial eta politikoek bere partaidek jarri behar dutek pedal eskema berberarekin, termina analitiko eta propositiboekin, orduan guzti hori egin behar da. Eta nik baikorra naiz horrengo hilabetetan euskal gizartean olako jauzi kualitatibo bat emango dugula, baik egoraren barneratzeaz eta bai ere klase politikoarekin mai gainean jartzen bidea zein den. Ni uste dut beste fasea, beste momentuan sartzen ari garela. Urtarrileko manifa izan zen flas importante bat, baino gero Ipar Euskal Herrian mobitzen ari dena, eta presoen gaiarik prozeso politikoarekin lotzeaz gain saiatu behar gara Espainiako gobernuari izan dako tresna baldintzatzaile horik eskuetatik kentzea, ez? Eta horretarako herria jarri behar dugula mahai gainean. Ez daukat inolako euskarririk mantentzeko unionetako politika eta estrategia. Etaren eztabaida tartean dagok ere. Beste urratzak emateko nire ustez. Aldaketa estrategikoa laguntzeko, sakontzeko. Eta presoen gaiarekiko euskal gizarteak iparraldean ezarritako ereduarik jarraituz ordua dela benetan urratsak emateko. Ez dugu konpetitu beharren protagonismo terminoetan, nire uste hemen sufrimentu asko dagoela. Eta sufrimentu hori bukatu behar dela. Beste egoera politikoan gutxienez termino etan sartzeko. Eta ardurak hori hartzea eta sufrimentuarekin bukatzea, presoak askatuz hori ezinbesteko faktore bat izango da horrengo hilabetetan. Eta hartuko duen erabakiak aldaketa estrategikoa sakontzeko izango dela. Eta bestaldetik ezker abertzaleak hartutako bidea indartzeko izango dela. Zentzu horretan konbentzituta nago gerek eta hartuko duen erabakia lagungarria izango dela girok berri bat sortzeko nun presoen eskaerak eta gizarte honen eskaerak bete ahal daitezela. Zintzoak izan behar garela. Eta denok azken 60 piko urteetan eta gertatu den guztia mahai gainean jarri. Eta ardura guztiak mahai gainean jarri. Eta gertatu den guztiarekiko benetan ariketa mankomun bat horretaz egitea, gu prez gaude. Ez gaudela prez egitea batzuek
nahi duten hausnarketa autokritiko bat egitea, guk hemen eragile bakar bat izango bagenu bezala, eta gainera eragile horik kontesto otik kanpo egon baliz bezala. Estatua iritsi garenean olako egoera batera, iritsi da autoamnistiatuta. Estatua egindako guztiak haren arduradunak edo ez epaitu o indultatuta izan dira. Gatazka guztietan Irlandan edo betik bik esparru borrokan egondako bik sektoren presoak izan dira. Azkenen borroka baten ondorio bezalak. Hemen iritsi gara egoera batera nun estatuak egindako bortizkeri guztiaren arduradun zuzenak o arduradun ideologikoak edo epaitu gabe edo autoan instituta izan dira. Orduan, kao, bakarrik ikusten dela, la teoria gatazka politiko ez dela izan, bi bando ez daudelako. Bi bando hori izan direla, baina zer gertatu da Galeko arduradun guztiekin, zer egin duen estatua, indultu. Autoan instituta. Orduan, orain, esaten denean espetxe politika hau, espetxe politiko hau euskal presoentzat, euskal preso politikoentzat. Eta beste bortizkeriaren ardura honak nun daude. Gauza horiek ere, horregatik batzuek la teoria del konflikto. Ez dakit, ukatzen dute estatua presoak ez ditulako. Estatua ardurak hartu nahi ez dituelako. Bai, bortizkeri zuzenak, gal, torturak, orduan, badago, borroka, emoze, gatazka batian, egondako, herri baten presoak. Thank you.